Asier Arteaga da, pelotari hoia, esku pelotan jokatu zuen, Lasartekoa, eta, bueno, bere karrera profesionala utzi zuen, eta, bueno, gaur gurekin dago, gaur suertia gurekin dagoela, gaur kampusean. Nik uste txarra honek asko lagunduko igula, eta pixka beren fokia zebat bukatu zen bere karrera profesionala pelotari bezala, eta guen zelandakan, horrek asko balio izan dio bere bizitzan, eta pixka hori transmititzea etorria, bale? Orduan, bueno, espero eta nahi gustatzea txarla, eta gero galdera bukaren eukiko zue tartetxo bat galdera egiteko, bale? Eta, hoxe. Eskerrik asko, Ander. Bueno, eskerrik asko denoi, hemen egotegatikan, lehenik eta behin arratsaldeon. Ni pilotan aritu nintzen, 7 urte izan nintzen kirolari profesional, eta gaur nabil, beste kirolari profesionalei eta ez profesionalei laguntzen, batez ere, entrenamendu mentalaren bitartez. Eta hau esan da, hasi nahi dizuet gaurkoan esaten, askotan esaten dugula, ez? Buruari bueltak aritzen gara, zuek eta denak gizartean. Eta nik ikasi bat dut gauza bat da, askotan pentsatzea txarra dela, eta asko pentsatzea oso txarra. Eta nik kirolari nintzenean, pilotari nintzenean, buruari buelta asko eta asko banderizkion. Eta nik uste horregatik joan zitzei dela gaizki pelotan, bai? Eta horregatikan utzi behar izan nuela. Coach izateko aldiz, oso ondo datorkit. Zergatikan, egoten ez delako gauza guzti zentzu bat hartzen, zergatia bat aurkitzen, eta horrek ematen dit egia bat aurkitzera, eta gero, besteekin konpartitu alizatera, bestei lagundu alizatea. Coach izateko, balio du, buruari buelta asko ematea, baina gainantzean kirolerako ez da oso komenigarria buruari buelta asko ematea. Eta zergatik ez da, zeren eta zu buruari bueltakaritzaren bakoitzean, pentsatzen ari garen bakoitzean, zu zerbaitan pentsatzen ari zarenean, edo iraganaz pentsatzen ari zara, edo etorkizunaz pentsatzen ari zara. Baina lehiatzean, presentean lehiatzen dugu, orain aldian. Eta gure burua baldin badago iraganean edo baldin badago etorkizunean, ezin dugu gure errendimendu maksimo bat atera. Zen eta bai partidu batean, zu baldin bazaude pentsatzen, joder, haze pase txarra egin dudan, haze hutsa egin dudan, jada iraganean zaude, baina pentsamendu horiek ari zaizue zure burua kulpatzen, zure autokonfidantza jistarazten, eta horrekin etortzen dira etorkizunerako beldurak. Ai eta hurrengoan ere akats egiten badut, ai eta hurrengoan ere faiatu egiten badut, eta horren nerviosoago sentitzen gara, eta gure errendimendua jaisten doa. Horregatik oso garrantzitsua da gure pentsamenduen kontrola izatea, eta gai izatea pentsatzetik uzteko. Eta ez dut funtzionatzen inondik inora esatea, ez dut pentsatu behar, kontzentratu egin behar dut gehiago. Zeratik, zuk esaten nahi zarenean, ez dut pentsatu behar, jada pentsatzen ari zara. Eta zergatik dut hau, zen eta gure buruak ezin du inoiz orainaldian sartu, ezin du presentea bizi, kontzienteki ezin gara presentean sartu. Zen eta noiz da, galdera batez, denontzako, eta zuek bai monitorentzako, denentzako, noiz da presentea, noiz da presentea? Norbaite badaki? Orain? Orain izan duzu? Noiz? Noiz? Konturatzen zarete gazteok, orain esaten dugunean, jada iraganean gereltzen zaigula, esaterako, orain hitza bukatzerako, iragana da. Hau da, konstantemente gure bizia badoa, konstantemente zartzen ari gara, konstantemente, ezin dugu gelditu, eta buru kontziente batekin, ezin dugu inoiz orainaldian sartu. Ezinezkoa da. Orduan, noiz bizitzen dugu orainaldia? Orainaldia bizitzen dugu gure buruak pentsamendurik ez duenean. Eta orainalditik ateratzen garenean, beti sentitzen gara oso plenu. Eta ez dago zoriontasuna, dago oso lotua plenitudearekin. Zeinen ondo sentitzen garen. Baina, noiz sentitzen gara ondo? Ondo sentitzen gara, presentean egon baldin bagara. Eta kirola da modu bat. Jende asko kirolaren beharra du, presentean sartzen delako, eta eguneroko arazoetatik ahazten delako. Baina beste batek egiten du berdina, parrandaren bitartez, parrandan ere, presentean gaude, edo lagun batekin kafe bat hartzen ari garenean, edo besarka bat ematen dugunean, presentean gaude. Eta horren ez gaude pentsatzen, eta gauza guzti horiek ondo sentiarazten gaituzte. Zergatik, gure pentsamentuek ematen gaituzte, emozio txarrak eta emozio onak sentitzera. Eta emozio txar horiek izaten dira, ari garelako gure iraganagatik gaizki pentsatzen, adibidez, haze partidu txarra egin dudan, eta zer pentsatuko zuen jendeak, eta orduan hasten naiz nire burua kulpatzen, eta autoestima txikiagoa izaten, eta autokonfidantza txikiagoa izaten, eta hasten naiz gero etorkizuna pentsatzen, eta hurrengoan ez dit titular jarriko, edo ez dut aukerarik izango, edo kontratu gabe utziko naute, eta orduan hasten naiz preokupatzen. Eta nire presentea egon beharrean hemen zuekin txarla batean gozatzen, edo egon beharrean lagunekin bazkaltzen, edo egon beharrean afaltzen familiarekin, partidu eta gero, nago edo kulpatzen ere burua,
edo nago preokupatzen etorkizunaz, eta ez nago presentea disfrutatzen, bai? Horregatik da hain garrantzitsua gure buruaren kontrola izatea, bai? Zergatikan, zeren eta hau ikasten nahi dut, eta gaurkoan hau ikasten badidazue, ja oso gustora aterako naiz. Erakutsi nahi dizuena da, gure pentsamendu bakoitzak sortzen digula emozio bat. Pentsamendu bat, emozio bat. Burua, fetxua, bai? Orduan eta hobeto pentsatu gure buruak, orduan eta emozio behar ditugu, eta gure zoriontasuna handiagoa da. Baina ez da gure zoriontasuna handiagoa hobeto sentitzen garelako. Baizik eta gainera, gure konportamentuak hobeak direlako. Eta gure konportamentuak, jarrerak, ekintzak hobeak izan da, probablego egiten dugu gure bizitzan emaitza onak lortzea. Hau da, nire burua pentsatzen aldi baldin badago, eta ondo jokatu beharra daukat, gaur ezin dut utxekin. Generatzen nahi zen emozioa da nerviosismoa eta presioa. Ni lehiaketa baten aurretik, presionatuta sentitzen banaiz, nervioso baldin banago, bai, ekintzak, ez dira inonak izango. Edo azkarregi joango naiz baloiera, edo beranduegi, eta ez nago disfrutatzen, nire rendimendua txikiagoa da, eta probableagoa egiten dut emaitza txar bat jasotzea bueltan. Emaitza txarra datorrenez, orduan eta pentsamendu negatibo gehiago, emozio negatibo gehiago, eta bukle konstante baten lurra jotzen amaitu arte. Aldiz, nire pentsamenduak ona baldin badira, eta ni baldin banoa pentsatuz gaur irabazi egingo diagu, eta ematen duenen zure buruak porretxo ondo jokatuko duzula, sentitzen duzuna da konfidantza eta motivazioa gosea. Hortik zure konportamentuak, zure rendimendua, askoz ere hobea da. Eta probableago egiten dugu, emaitza onak lortzea. Horregatik da hain garrantzitsua burua entrenatzea. Eta nik uste nuen, inportazioen bakarra zela fisikoa, lantzea tope eta ondo jatea. Baina ikasi dut eta bizitzak erakutsi dit, garrantzitsuna dela burua. Burua ondo daukagunean, ondo sentitzen gara, errendimendu ona daukagu, emaitza ona lortzen ditugu, motibatuago sentitzen gara, bai entrenatzeko, bai ongi jateko, denerako. Orduan, klabea daukagu burua. Eta behin burua gestionatzen ikasten duzunean, buruaz ondo pentsatzen ikasten hasten zarenean, goazen orain emozioak kudeatzera. Zergatik dut emozioak kudeatzera? Zeren esan bezala, lehiatzerako garaian, eta bizitzan ere bai, oso ezberdina da, zu ze estado emozionaletan zauden. Eta joku bada, ni baldin badakit, segun zer sentitzen nahi zen, dela, nire pentsamenduengatik, nik nire buruaren kontrola hartzen badut, eta ni baldin badakit zertan pentsatu, nik badakit lehiaketa aurretik zer sentitzea komeni zaidan. Zergatik garrantzitsuagoa da, sentimendu honetan egotea, bai? Orduan, nik adibidez izan dut boxealari bat, bai? Behar zuena berak errabia handia sentitu aurkariaren aurka bere ehuneko ehun ateratzeko. Behar zuen emozioa lehiatzeko zen errabia. Orduan zer egiten genuen? Egiten nuena zen bisualizazio lanketa bat, bere aurkaria ari zela janari ekentzen bere aurrei. Bere aurkariarengatik bere aurrek ezingo zutela heziketa on bat eduki etorkizunean. Orduan, kantxara ateratzen zara, ikaragarrizko errabiarekin, eta zure errendimendu ona da. Eta gero bukatzen denean, esku eman eta lagunak, errespetu guztiz. Baina hori da benetan profesionala izatea. Jakitea, ze emozioetan komeni zaizun zuri konpetitzea. Beste batzui komeni zaie gehiago, eta oso personala da, komeni zaie gehiago lasaitasun batean konpetitzea, edo alaitasun batean. Nik adibidez, gehien konpetitzen nuen, hobeto lehiatzen nuen, alai joaten banintzan lehiaketara. Orduan zer egiten nuen, goizean beti, edo itxasora joan, edo mendira joan, eta jende alaiarekin egon, txisteren bat kontatu, ez dakiz, zergatikan, egoteagatikan energia altu batean, eta egoteagatikan energia alai batean, gero, jokatzerako gaiaren, etortzen zizkidan pentsamenduak ere bai, alaitasun handioko zirelako eta nire jokua alaiagoa egitea lortzen nuelako. Baina, hau da oso personala eta jakin behar duzue, zeinen zuen emozio egokiena, konbetitzerako garaian. Izan diteke errabia, izan diteke alaitasuna, izan diteke lasaitasuna, bai? Eta gero garbi daukagunean, ze emozioetatik konpetitu nahi dut, goazen erabiltza gure burua, emoziorik sentiarazteko eta hortik konpetitu ahal izateko. Hau esan da, goazen aurrera. Hau dira, nerekin ibili diren kirolari batzuk ezagutuko dituzue, beste batzuk ez dituzu ezagutuko, eta uste dugu gizartean gehiengoak, kirolari profesionalen bizitza oso polita dela. Kirolari profesionalen bizitza ez da polita. Ez da jendeak uste duena, 2 ordu entrenatzen dizkitek, milioiak irabazten dizkitek, ezaguna dituk eta ederki bizituk. Ez. Kirolari benetan profesionala izan nahi baduzu, 2 ordu entrenatzen dituzu, baina gainerako 22 orduak, zaude buruari bueltaka,
nola hobetu. Nola hobeto jan, nola hobeto deskansatu, nola gehiago errenditu. Beraz, ez da 2 orduko lanketa bat, 2 ordu da entrenamentua, nahi baduzu, ados. Baina gero konstantemente zaude pentsatzen eta buruari bueltaka nola izan hobea. Hori egiten baduzu, maitasun batetik, zoragarria bilakatu daiteke zure bizitza. Hau da, pasioz bizitzen baduzu zure kirola, zoragarria da. Orain, egiten baduzu guzti hori zerbait lortzeko, sufritu egiten da bidean. Bai, horregatik diot, obsesioa ona dela. Eta zergatik da obsesioa ona? Obsesioa ona da, zer eta zuk orduan eta obsesionatu egon zerbaitetikan maitasunaren kontzientziatik, hau da, pasioz egin gauzak, zuk betea sentitzen zara. Hori da plenitude batera ematen zaituena. Aldiz, obsesionatzen banaiz zerbaitekin, zerbait jasotzeko bueltan, eta ez bada iristen, egin dudan sakrifizio guztia, ez dut deustarako balio izan. Eta orduan esaten dugu txarra dela, ez da zergatik da txarra, ez nintzerako zoriontsu ez denari. Bai? Orduan, alderaketa dago, ze kontzientzitatik ari naiz egiten entrenatzeni, ze kontzientziatik ari naiz egiten, zergatik kirolak emango dizkizuen balioak oso baliotsuak dira, disiplina, erresilientzia, superazioa, errespetua, humiltasuna, balore guzti horiek emango dizkizue kirolak. Nola? Burua ondo erabilita. Aixer, zoriontsu izateko irabazi egin behar dut. Zoriontsu izateko titulau lortu behar dut. Orduan egiten ari gara gauzak beharretik, ari zara entrenatzen zerbait jasotzeko bueltan. Zu zer horri jarri dizkiozu kondizioak. Zerri, zure helburuari, zure ametsari. Eta zure ametsaren helburua, edo zure helburuaren helburua, nahi duzun bezala, zoriontsu izatea denean. Hau da, ez ezagun jarri kondizioak gure zoriontasunari. Zati zuek jartzen duzuen, kirolean, ez dakiz zer profesional izan nahi dut. Ez dakiz zer titulu irabazi nahi dut. Nahi duzuena, zertarako da. Zertarako nahi duzue lortu hori. Zoriontsu izateko, ez? Orduan, nik egiten badut beharretik konturatu zaitezte. Jartzen badut kondizio bat, hau lortzen dudanean izango nahi zoriontsu. Esan nahi duena da, hori lortu arte, ez naizela zoriontsu izango. Bidean, nire lan guztia eginda, nire entrenamendu guztiak eginda, dena rajatabla eginda, ez badut lortzen hori materializatzea, hori lortzea, ez badut ulertzen zergatik, ez, hainbeste esfortzutu jarrita gero, berriro sufritzenago. Eta egunen batean lortzen badut, profesionalizatea iristera, ezakizia kategorietara iristea, gero hori galtzeko beldurrez nago berriro. Orduan, gure buruaren kontrol ezak eramaten gaitu sufrimendu bat. Esan bezala, sufritzen da, jartzen dugunen espektatiba bat, ametsa bat, eta ez garenean gai ikusten hori lortzeko. Ikusten duguna edo daukagunen espektatiba bat, badakigunean zer egin behar dugun hori lortu ahal izateko, baina oraindik bidean goazenean esaten da ez gaudela zoriontsu, baina goazela bidean. Eta zoriontasuna lortzen dugu benetan, guk nahi genuen amets hori, bai, eta errealitatea bat egiten duenean. Eta zergatik orduan hasten gara bizitzen gure bizitza presentean. Orduan, zer da guri aldatzen diguna, zertarako amestu, bai? Beti esaten dut, uno es feliz cuando deja de soñar y comienza a vivir el sueño. Zergatik? Zergatikan, helburua edozein jartzen duzuela ere, ezin du izan kondizio, ezin du izan hau behar dut zoriontsu izateko. Izan behar du, hau nahiago dut zoriontsu izateko. Ados. Baina zoriontsu ja bazara. Ez bazara zoriontsu gaur daukasunarekin, ez zara inoiz izango falta zaizunarekin. Orduan, ez jarri inoiz zuen gaurko bizitzari zareten bezala. Eta batez ere gero eta gaztegoken ikusten dut. Kondizioak de hau iristean, hau lortzean izango nahi zoriontsu. Ez. Hau nahiago dut. Profesionalizatea nahiago dut ez izatea baino ados. Irabaztea nahiago dut galtzea baino ados. Baina nahietik, inoiz ez beharretik. Bai? Bestela bidean egingo dudalako bide hori sufrituz. Eta, hau da beste kirolari bat abiez, Iñaki Artola. Nola jakin dezaket nik kirolari bat buruz ondo entrenatua dagoen edo ez dagoen. Bai, Iñaki Artolak orain dela gutxi jokatu zuen final garantzitsu bat, eta jaso zuen porrot oso mingarri bat. Eta hurrengo gunean, berak esan zidana izan zen, Joaxer, bihar entrenatzen jarraitu nahi dut. Eta hori da benetan, entrenatu egotea mentalki. Zergatik ez da konpetitzen ari hurrengo txapelketa lortzeko. Bera txapelketa lortzeko konpetitzen arituko balitz, hau da, buruz-buruka amaitu da, oraino porra datoz, eta ez daukat, ez dago txapelketarik, ez daukat motivaziorik, egon beharko naiz oporretan ez daukat zer eginik eta ez daukat motivaziorik. Handizu buruz entrenatu baldin bazaude,
eta zure helburu bakarra, zure proposito bakarra baldin bada, zure bertsiorik onenan bilakatzea, hurrengo unea, beste aukera bada, atzo finalan egindako akats guzti horiek hobetzen hasteko. Eta orduan konstantemente gaude motivatuak, eta konstantemente ari gara entrenatzen, da konstantemente ari gara hobetzen. Eta hobekuntza horren konsekuentzia izango dira, irabazten ditugun txapelketa horiek irabaztea. Eta benetan, bidean, zer da balio duena? Motibatua sentitzea, konfidatua sentitzea. Eta noiz ofretzen da? Motivaziorik ez daukagunean, edo ordurik gabiltzanean. Baina dena da, segun eta guk gure buruariko zenbateko entrenatua gauden. Eta nola ikusten duen gure buruak bai lehiaketa eta bai irabaztea eta galtzea. Esan bezala jende askok entzungo duzue, esaten duena. Balio duen bakarra fisikoa entrenatzea da, alimentazioa zaintzea da. Ez. Benetan garrantzitsuena burua lantzea da. Burua lantzen dugunean, hasten baldin baita, gure alimentazio ondo ematen, entrenamendu ondo ematen, eta motivazioa sentitzen eta baita ere disiplinatuak izaten. Nola lortu dezakegu, benetan, mentalitate egoki bat ongi lehiatu ahal izateko? Nola? Lehenik eta behin, zuek galdetzen baizuet zerren beldur zareten, esango dut, nik ez daukat beldurik. Beldurak deno ditugu, bai? Eta galdu behar duzuen lehenengo beldura da, akats egiteari, galtzeari, bai? Zer eta galtzea, ez da zerbait ez lortzea. Eta irabaztea, ez da zerbait lortzea. Irabaztea da hobetzea. Eta galtzea da hobekuntzan ez egotea. Iñaki Artola finala eta gero, esan bazidan, zeukat motivaziorik, buelta eman martzi bat, konturatu zaitezte berak 2 aste pasatzen baditu buelta eman beharrean, 2 aste horietan ez da hobetzen ari. Besteak joango dira hobetzen. Orduan, nora iristen garen da konsekuentzia bat, itzalean, inor ikusten ari itzegunean, zenbat ordu sartzen ari garen gure hobekuntzan. Bai? Beraz, nik, esan bezala, ez baldin badugat akats egiteko beldurrik, berdin bazait, kakotxen artean, nahiago dut irabazi, baina ez dut behar irabaztea. Naiz eta final bat galdu, hurrengo egunean baduka zer hobetua. Bai, eta hurrengo egunean nago nahietik berriro hobetzeko jarraipen horretan. Eta beste beldur bat galdu behar duzuena da, besten iritziaren beldurra. Kirolari gehienen akats izaten da, beldurra diotela. Bai akatsari eta besten iritziari. Eta zergatik dau, behar dutelako balorazioa. Egiten garena da, eta erakusten gaituna da gizarte honetan, konparatzea, ez? Ni hemenago, eta hau hemen zegok, eta hau hobea da, eta hau txarragoa da, eta orduan, konparatzen dugun bakoitzean, galtzen ateratzen gara. Zer nik esaten badut, hau ni baina hobea da, ni ari esaten txarragoan ez dela, hori sinisten badut, hori sortuko dut. Eta gainera egingo duena da, bera idolatratu eta esate, niretzako oso zaila da. Igual beraren aurka jogatzera joango zara, baina nola ez duzun sinisten irabazteko gai zarela, susto txoren bat emango diozu, baina ez duzu lortuko irabaztea, askotan gertatzen da. Eta nik esaten badut, hau ni baino txarragoa da, egiten duena da, nire motivazioa galdu, lasaiago noa, eta edo aldrebes batzuk egiten duena da, ni baino txarragoa den, irabazi bartzio si, eta egiten duguna da, berriro gure errendimendua jetxi. Konparatzen garen bakarra da, gure atzoko bertsioarekin. Atzoko bertsio baldin baino hobea baldin banaiz, progresatzen ari naiz, irabazten ari naiz. Atzoko bertsioa baino txarragoa baldin banaiz, zerbait aldatu barra dukat, ni progresoen egoteko. Baina ez gara inoiz konparatzen aurkariarekin. Zergatik aurkaria ez da gure txaia. Aurkaria da eramango gaituena gu gehiago bultzatzera, aurkaria da eramango gaituena gu gehiago entrenatzera, aurkaria da erakutxiko diguna zein den gure benetako nivela, errendimendua. Zergatik asko esaten dira zuen, eske, joder, gaur gaizki jokatu dut, gaur egun txarra eduki dut, gaur ez dut eman nire uneko una. Esaten diet, zu badakizu hobeto egiten? Eta bai, ez dakit noiz egunetan egin nuen, orain dela 2 aste asko zer hobeto jokatu nuen. Ja da, baina zure bertsio da, gaurkoa, ez iraganekoa. Zate iraganean, seguraski, bertsio gaurkoa baino txarrago ere eman zenuen, baina hori ez dugu oroitzen. Baina gu gara bertsio guztiak, baina balio duen bakarra da, orduan, egunean eta momentu horretan, zure errendimendu maksimo hori atera ahal izatea. Beldurraren akatsari aurre egiteko, zen dizudana, irabaztea ez da lortzea, irabaztea hobetzea da. Orduan eta hobeak izan, egingo dugu probableagoa irabaztea. Orduan eta enfokatuagoak egon zuek, orduan eta importantzia gehiago egon eman zuek irabazteari, helburuei, lorpenei, generatzen ari zenetena da, tentsio handiagoa, errendimenduaren jetxiagoa, eta probableagoa egitea, zuek nahi dituzun helburu horiek ez lortzea. Orduan eta foku handiago eman hobekuntzari, nola zuen kontrolpean dagoen hobekuntza, generatzen ari zetena da konfiantza gehiago fluitzen duzue, lasaiago jokatzen duzue, eta probableago egiten duzuena da emaitza honak lortzea.
beste iritziari beldura, nola egin beste zer esango dute, zer pentsatu dute hauek, joder, ez diete aukerik emango, gure burua beti enfokatzen da kanpokoan, ez barkatu, baliotsua ez naiz lorpenengatik, zergatik baloratzen dugu gure burua, o baloratzen duzu zure burua, segun eta zer emaitza lortu dituen. Emaitza ona lortu baldin baditut ona naiz, emaitza txarrak lortu baditut txarra naiz. Ja, zuk esaten badidazu, emaitza ona lortu ditut, ona naiz. Emaitza txarra lortu ditut, txarra naiz. Orduan, emaitza txarrak egunen batean lortuko ditut. Ezin dut beti irabazi. Eta txarra lortuako bakoitzean, esaten badut, txarra naizela, gero eta konfidantza gehiago gutxiago daukat, eta gero eta probableago ditut, emaitza txarragoak eta txarragoak sortzea. Bai? Beraz, ez gara inoiz baloratzen emaitzengatik, baizik eta garen pertsonengatik, ditugun balorengatik, daukagun disiplinarengatik, isilpean egiten dugun lan guzti horrek ematen digu benetako balioa. Eta autoestima eta autokonfidantza horrekin joaten gara lehiatzera beste balio bat izan da gure buruarekiko. Esaten dugun askotan ez? Bara Aixer, orduan dena da errendimen, dena da saiatzea, dena da ahalik eta ondo egitea? Ez, noski ez, bai? Askotan entzungo duzue, los resultados no importan, lo importante es intentar. No, los resultados sí importan, y mucho además. Bai? Zergatik diot hau? Zergatik zuek katalogatuak izango zarete lortzen dituzuen emaitzen arabera. Orduan eta emaitza hobeak lortu, aukera gehiago izango dituzue mundu honetan. Orduan eta emaitza txarragoak lortu, aukera gutxiago izango ditugu. Kuestioa da, nik nola lortu nahi ditut emaitza horiek. Ze kontzientetatikan, bai? Zergatik esan dizudana, zergatik naiz baliotsua, emaitza lortzengatik edo ditudan balorengatik. Noski beti ditudan balorengatik. Baina horrek ez du esan nahi, bai, nik naiz eta pertsona oso ona izan, ez badaukat errendimendu hon bat, etxera bidaliko nautela. Nik naiz eta ikasle oso ona izan, ez badut aprobatzen, suspenso bada, eta errepikatu behar dut. Bai? Eta hori da jokua. Orduan, emaitzek ematen gaituzten da bultzatzea eta balore onak hartzera, gure bertsiorik onenan bilakatzeko. Bai, eta emaitza da bakarrikan datu bat zenbateko kirolari edo pertsona ona bilakatzen ari naizen. Hori besterik ez da, datu bat, bai? Beste gauza esaten dizuna, joder, Aixer, necesito motivación. La motivación solo sirve para arrancar, y la disciplina es la que nos mantiene ahí arriba. ¿Y por qué digo esto? Zeren eta motivatu egon zaitezke daukazunen esan bezala, helburu bat edo amets bat eta hori lortu nahi duzunean daukazu hasierako motivazio hori. Ja. Baina hori lortzen duzun momentuan, ja motivazioa joan zaizu. Eta orduan zer egiten dugu? Orduan behar dut mantendu habitu onak, mantendu disiplinatua jarraitzeko nire hobekuntza honetan. Bai? Zergatik dut hau? Zeren eta askotan ikusten dut gaur egun batez ere gazteengan motivazio falta handia. Eta nik uste askotan dela baita ere erabiltzen dituzuen teknologiengatik, sare sozialengatik, ni baldin banago nire atentzioa jarrita TikToken edo nire atentzioa jarrita Instagramen, nire burua dago zentratuta gauza batera eta plin pasatzen dut, eta orain beste batera, eta plin pasatzen dut, eta orain beste batera. Gero esaiozu kirolari horri, edukitzeko proposito bakarra eta egunero jaikitzeko eta edukitzeko helburu bakarra eta egoteko hor. Bere burua dagoen entrenatuta, gaur orain hau, orain bestea, eta gainera ematen dizutena da dopamina, da plazerra. Esaiozu gazte horri, sufritu behar duela, dopamina eta plazer hori sentitzeko, daukanen sofan eta berriro dopamina jasotzen ari denean. Orduan, mugikorra mesedez gazteok, ahalik eta gutxien hobe. Ahalik eta gutxien hobe. Zergatikan, esan bezala, kentzen dizuena da motivazioa eta kentzen dizuena da fokua zer sortu nahi duzuen zuen bizitza honetarako. Asko esaten didazue, Joaxer, nola ez sentitu presioa, zergatik nik komentatzen didazue askok. Sentitzen naiz lehiaketa baten aurreko gauean ja nervioso, eta jagoten naiz buruari beltaka, eta ez dut ongi deskansatzen, eta gero ez dut errendimendu on ateratzen. Denik eta behin, zergatik diozu presioa txarra dela? Presioa oso ona da? Presioa da emango zaituena benetan zure ehuneko una ateratzea? Errendimendu maksimo ateratzea? Zuek badakizue ikatza nola sortzen den diamante? Badakizue? Presioaren bitartez. Diamantea da ikatz bat presionatua. Zuek ezingo duzue zuen brillorik onena atera, presiopenez baldin bat zaudete. Zuek noiz ikasten duzue gehien? Azterketa baten aurreko orduetan daukazulako presioa eta hor ikasten duzue. Noiz atera dezakegu gure errendimendu maksimoa? Zerbait handia daukagunean jokuan. Bai? Baina la diferencia no está
en la presión que soportas, sino en la mente con la que lo afrontas. La misma presión que convierte a una persona en diamante deja a otros convertidos en carbón. Zer esan honek, ez dela benetan aurrean daukagun lehiaketa guri presionarazten gaituena, baizik eta gure buruak nola ikusten duen lehiaketa hori da gure burua presionatzen duena edo ez. Nik lehiaketa hori ikusten badut aukera bat bezala, nire bertsioa azaltzeko, jendeak ikusi nahi izateko, ni nago motibatu eta enfokatua. Aldiz nik hori ikusten badut, esango dut, putada bat bezala, non zerbait demostratu behar dian bestei, non zerbait ondo egin beharra dukadan, nik hasten ez sentitzen presioa. Me da konstantemente lehiaketa nola ikusten duen gure buruak. Eta buru entrenatu batek ikusten du aukera handi bat bezala. Eta entrenatu gabeko buru batek ikusten du azterketa bat izango balitz bezala. Eta amaitzen joateko ekipo, esaten izuen bezala, ametxe baldin badukazue, borrokatu ezazue. Baina borrokatu ezazue burua entrenatuz. Zergatik burua entrenatuz? Zeren, naiz eta zuek, zuen aldetik esfortzu guztia jarri, naiz eta zuek asko entrenatu, naiz eta zuek ondo mundu guztia, kasu egin, naiz eta zuek asko saiatu. Buru horrek ikusten badu dena, zerbait lortzeko beharra bezala, zerbait demostratzeko beharra bezala bestei, zerbait irabazi beharra bezala bestei, sufritu egingo duzu bideo horretan. Aldiz, zuen buruak ikusten badu, disfrutatzeko aukera bat, zuek persona bezala gehiago ezagutzeko aukera bat kirolaren bitartez, balore konpartitzeko aukera bat, lagun berriak egiteko aukera bat, eta gainera, hori guztia horrela sentituz, gauzak irabazteko eta gauzak lortzeko aukera bat bezala, bidean disfrutatuko duzue. Beraz, ametsa baldin badaukazue, disfrutatu zazue ametsa horrek eramango zituen bideaz. Garrantzitsuena ez delako ametsa horretara iristea. Zer iristen zareten momentuan, zuen burua hasiko da pentsatzen jada, urrengo ametxean, urrengo helburuan. Importantena da, amets horretan, egingudan bidean, disfrutatzen joatea. Eta disfruta emango dizue, progresuan egoteak. Bai? Beraz, amets bat baldin badaukazue, borrokatu zazue, baina ez zazue kondizionatu zuen zorintasuna amets hori lortzea ez lortzea. Baizik eta izan daia amets hori zuen gasolina, bide hau gozatzen egin ahal izateko. Eta nire partetikan, hausi zen azaldu nahi nizuena, eskerrik asko, hain atento egotegatik denoi, eta hain isilik eta hain jator. Eta orain mesedez dakit batek nahiko balu, zerbait galdetu, zerbait edozer gauza, orain da zuen momentua. Txaba zapaka da. Nik izet gubernoko temporada honetan azako partidoa dut segiko. Bai. Azako, bigarrengo fazikan pasabineetikan, ligako dana dut. Ordu, nik izet, hasieran bat galtzea, bi galtzea, hiru galtzea, ondo jolazten honean, nik izet ez gure importa ekiko esela. Baina, jarraitu duen oso segitzen. Baina nik izet azkenean esan bezu, ez dela motivazioa zuen estitina. Eta izan puntuan du motivazioa galdu benu, eta hainbeste galdu da bero motivazioa, porque bazen, zortzi partido segido galtzen. Ez dakago motivazioa azul izketian, rekrutar izketian galdu. Eta orduan, uzitzen duten entrenazetiko euneko una ematetik, eta emaitza ez egin ziren, hobetu ala txartu. Inorek ez zekan esperantzera azteko ordu esan edan objetiboak, eta inorek ez zekan objetiboak ez zizko. Eta lau partidu galduta zigoazenean, zerra egiten zenutena, zerra esaten zinatena? Nik hasieran gogoi eskala behitzeko, baina ez ikustian hoberkuntza gure goguai erantzun bezala. Ja ez genuen gogori jartzen hobetzeko. Horixe da justu gauzak gaizki egitea. Zergatik ari zarete kondizionatzen, zuek ondo sentitzea doez, emaitzen arabera. Hau da, emaitza bat irabaztea edo galtzea, zuen lehenengo partidua galtzen duzuenan da datu bat zuen errendimenduarena. Zuek eguneko eman zenuten, alik eta ondoan jogatu zuen eta galdu genuen, ados. Orduan, galtzen denean, hartzen da datu bat bezala, esaten dena da, zer egin dugu gaur ondo? Zergatik, zerbait ondo egin zenuten lehenengo partiduan. Eta horrek ematen dizue konfidantza gehiago horrengoan errepikatzeko, eta gero, zer egin genezaken hobeto? Zer gerturatuko ginduen gehiago emaitza onera, irabaztera? Honek eta honek eta honek. Eta horrek, hori egin bat zenuten, hurrengo asterako zenuten motivazioa eta badukazu zer hobetua. Eta hurrengo partidua galtzen denean, bigarrena galdu zenuterako, berdina egiten da, baina zuek apur bat hobeak zarete. Eta hirugarrena galdu zenutenean,
hirugarrena galtzen da, baina zuek apur bat hobeak zarete. Eta zuek joan nintzen bat zinaten, hobetzen, ziur aski 8. partu iristerako partiduren bat irabaziko zenuten. Eta horrek zer emango zen izuten, motivazioa eta gogoa. Orduan, kuestioa ez da, galdu dut, ez da zer pasatzen eta goazen ahaztea, ez da ezer ahaztu behar. Ez ahaztu behar ez galtzen dugunean, eta ez irabazten dugunean. Hartu behar ditugu berdin, bai irabaz eta bai galtzea. Direlako datu bat gure euneko errendimenduarena. Baina ez dugu lehiatzen irabazteko, ez dugu lehiatzen horretarako, lehiatzen dugu gure bertsioa hobetzeko. Bai, orduan, hori egin bat zenuten, esaten zunik, segura aski, partidu bat baina gehiago irabaziko zenutela. Zeratik ez da kuestioa, guztia eman dugu, alduguna egin dugu eta galdu egin dugu. Ez, kuestioa da, alduguna egin dugu ados, baina zer daukat hobeto egite aurrengoan. Konstantemente berdin irabazita edo galduta. Bai? Eskerrik asko.